esan gaur elkarrizketa mardula izan behar genuela, gaur Txema Matantzasekin hitz egin behar dugu, Txema Matantzas santurtziar gazteiz tartua, joan den abenduaren hogeita sortzian irten zen kartzelatik, emezortzi laro gaita emezortzi epaitu eta amar urte, urte luzeko e, zigorra bete ondoren, hemen dugu estudioetan gurekin Txema, egunon Txema Matantzas. Bai, egunon zuei. Bueno, aipatu dugu amar urteko kartzela, amar urteko kartzela zigorra beteta, baina agian zigorra lehenago ere hasi zen, urte eta erdi irantzuelako epaiketa, epaiketa ark, emezortzi laro emezortzi hauziko epaiketa ark, berrogeita bost hauzipetu, erakunde politiko, elkarte, eta bestelako herri mugimenduetan militatzea batik, behar bada atzera begira ere jargaitezke lehenik eta behin, elkarrizketari ekiteko. Bai, eta gainera gogoratu berkoitzatagin hon loitere, gure gure lehenbiziko txiloketak izan duzirela, bi mila urtean, bi mila irailean eta, mm -hmm. orduan induzten, karo, ekine ekineko kideak eginen, eta zenenek eta ben igual gogoratu, gogoratu gogoratu berkulitzatekelako e, amazortzen lagu eta amazortzen epaik eta horretan ez gaudelako bakarrikan ekineko naiz eta horrela deitu izan duzuen askotan ere bai mm -hmm. ekin sumarioa eta ez gaud ez bakarrik ekineko kideak eginen, ok? eta gainera bestelako antolakundu bat zuetan, eta bestelako egitur batzuetan alde zaurretik eta ondoren atziloturiko bestelako bestela, bestelako elkarte eta egitura batzuetako kideak lehenbizikoak laro gita amazortzikoak usteut eta, usteuta, eta ziren orain egineko Eginiko eginekoak, kasukoak, eta, uh -huh. bai, eta ondoren jarretu zuten bizkatele gurekin, eta, Orduan eman genituen niko batzen eman genituen lehen lehenbiziko saspila beteko bat eta preventibo bezala xere bai eta kaleatu izan du zen. Orduan txe zuertatu zen oso fenomeno bitxibat, izan ere nola baitere hausetik e, nazionalean bat garzonek hartzen zituen erabakien gaineko eh, zera, o elegiteak eta ebazten zituen bestelako sala bat, laukarren sala eta mm. eta arek sumari horren inguruan garzonek zituen bestelako irizpideak ibiltzen zituen ez eta bertan bere zuten. Osa, oso gauso eskandulogarri bat izan eta oso gauso bitxia gainera eta horrek ondorioz gainera ekarri izan duzuen nire ustez Garzone Erasmoa hasieran zana hain zuzen ere bertzalearen edo berak eskera bertzalearen inguruko txat jotzen zituen atolakunde guzti guztien sumario bakarra bat egitea gaur egun nola betere kausa general izenez ez ezautzen dugun oietariko bat, hori baldin bazan bere asierako nolabitari asmoa eta arrazoi teknikoak zirela medio behartuta egon zan, amazortzi laro eta amazortziarekin, eh a 18 a 18 la cosa muga bat jarri eta hortik aurrera or, ja bestelako sumarioak eta banan banan eraik mm -hmm. well, no, izan du zituen eta bueno me ha contado eta, treta en vez urte pillo bat pasa ziren mugimendu askoreken ez dela gero ja torri zen poliki poliki epaiketaren e, gauzapena eta eta epaiketa 17 pillabete iraun zuen eta txorak amaten malin badure baietan ekagarria izan zuen. Zer, epaiketa, epaiketa gira unzuen bitartean eta besteak beste gainera e, gure epaike, eta kite ziren pare bat lagun hile egin zitzaizki Jokin Gorostiti eta Gose Ramon Aranguren, mm uh -huh. beste nemat gaixorik, oso gaixorik larrikik, gaixorik e geratu, eta eta gero hori korrean epaiketaren epaiketak mas ezpi ia du balen bazuen eta bueno, akigarria izan zen. E, Egia esan da batzuei nola bete ez zigun ekarri beste komunika kalte familiarrik eta horrakurik eta baina beste batzuen dako eta aste azkenean Juan Bergenuen Madrilera astero astero aste azken arratsalderako ni atorri bi bitartean izan beharra dago denbora pillo bat galdu genuela Madrilen ezer egin gabe. Horre dakarren lan kontuekin, oh, la, lanik egin eta bestelako kontuekin. Lanak kontu lapostuak ere galdu ziren, oh, eh? oh, familiak apurtu, jendearen erritmoa hankaz utzi, oza, de, de, desastre bat, desastre txiki bat izan zan guztion zako. Eta, eta mm eta -hmm. eta zeren onartu beharra dago, e, nahikoa ungi, eutzi geniola lan hola betere genukan, aurrean genukan zeltasun nahuzi horietareko bat. Eta hori zezan hola betere, e, sumario kideen anistazuna. Mm -hmm. berdinak ginen gure artean. Eta... Mm -hmm. e, e, a, e, sumerio horren izarra garzon izan zen. Eta hau esaten dut horrein eta badiru dira konola horren sortu berri duela ezak eta aktiba. Edo ezak nola izan eta asmatu. Bai, horrelako betere... plataforma politiko bai, moduko bat. Espainia maiako nun eskerreko edo nola betere, eta gainera asmo regenerazionista komentzituen eta horrelako dituen alako antola, antolakunde bat eta bien bitartean hortik anibilidad mundu gozoan zehar eta nola betere pail bat eta itxurak eta plantak eginez eta garzo, garzonek asmatu zuen augustia. Segur Jokaldia estaduarena zen, hmm. baina garzonik gabe nik pertsonalki no. pentsatzen dut nekez eraikial izango zutela horren modu ordenatuan, horrelako sumario bat eta aurpegi Orpe, bat jarri bartzitzaion horri, ez? Bai, baina beste paile batek eta etzuen horren besteko ordulenik sartuko, segurunik ere bai, eta etzuen izango horren besteko grinarik jarriko asuntoa aurra eramaten eta eta garzonek protagonismo handia izan zuen protestoetan guztian. Mm. bere obra da. Garzoni buruz ezan beharra dago. Garzonek ikusi mm. ditu pertsona torturatuak bere horrean, mm. ziaro ma makalduta eta e, baina total-total egin eta ez dututik seguran ezan. Mm -hmm. Eza, ez dut ere, memoria bizka bete egitea arren, ez dut bestela noletere denbora aurrera betoa, orain gogoratzen gara dago lamela eta gainontzen, orain dauden noletere indarrean daude bestelako Eta, eta orduan beste batzuk eta pasatzen direlako historiara nolabait ekarpen positiboren bat egin izan balute bezala. Mm -hmm. Detaile oso oso adirasgarria da eh bueno, nire teoria da, betean nik ezendu da gainera nolabait ere sumario horren ere, sumario hori eta gaiontzeko guztien eraikitzearen helburu nagusia zela garai hartan eskerabertseliak eh plantan zuen estrategia politiko militarari estopa jartzea. Mm -hmm. Eta orduan, orduan horretarako nolabait etaren aurka etaren aurkako borroka zuzena nola betere esnaikoa zitza dirarik eta orduan asmatu zuten, betean ikan erabiltzen duen bestelako alegoria hori. Hain zuzen ere, e, ar arrantzatu nahi balin e, zeharrain eta eta urmailean dagoelarik eta iestegin, e, egiten balin badik ba, nola betire egiten duelako eta beste harrapatzerakoan eta pues, errasinatzer da urakentzea. Mm -hmm. Eta orduan, e, e, etari ingurune guztia, baina ingurune organizatiboa kontuz. Baizik eta oso bestelakoa, kulturala, ideologikoa, eta kera guztietakoa poliki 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 mm -hmm. arraina bakar bakarrikan geratu da din, eta orduan arraina erraskiago harrapatu alitzatuko. Eta hori egin zuten. Mm -hmm. Eta dinamika horretan, hasi ziren ezkera bete, bueno, esan behar da... Hori bueno, or, zen dena da, eta ez? Hori da, hori bai. da, filosofia horren e, muñean dagoena hori dena da eta hori da, finean, uh -huh. nola betere, eta ez da bakarrik antolakunde armatu bat, edo antolakunde politiko, politiko eta eraberean borrok armatu erabiltzen duen e, eh, antolakunde bat, baizik eta mugimendu oso bat. Uh -huh. Eta hori mugimendu guztiarekin bukatuko dugu eta. Uh -huh. Eta horrek urbiltuko gintuzken nola bete behazken hontan ontan egiten ari diren bestelako hausnarketa batzuetara, esate batarako Katalunian zenbatera gerta eteken antzeko zerbait mugimendu independentista osoarekin. Eta horrek mm -hmm. gailtza guztiok aiduru eta pentsatzen edozen egunetan legezkan putxil dezaketela esate batarako hasteko kupekoak, baina mm -hmm. zergatik ez konvergentzia bera zana eta pedeke, pedekat gaur mm -hmm. da na, eta bueno... Eh, barlau de hor. Sekulako saltoa induzu hor, amar bai. urteko saltoa induzu bai, bai ba, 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 ten, bay, Ez dakit behar bada, bai, e, garai hartako hasiera, bueno, behar bada epaiketa garaiko edo o, garai hartan kokatuta aipatu dugu, oso gorre izantzela eburtu betetarri e, izan, e, izan zinetela epaiketa hartan eta bestelakoak baina hor, 2006-an kokatzen da hor loiolako negoziazio prozesu hori guztia, eta behar bada zuek testu inguru horretan, edo horren amaieraren testu inguruan epaitu zintuzteten, eta bueno, ba, gerora noski beste, hainbat kontu gertatu dira behar bada, momentu haren, eh, ez dakit, balorazio edo nola ikusten duzun, garai hartan nola zegoen kontu Begirak, Pues veira, e, aitormen txiki bete gingo dizut. Eh, leno aipatzenari nintzeldiken norbait ere, eh, hauzipetuen hau artean analistasun handia zegoela, esan mm -hmm. dudanean eta esan edu gana da noretre klarki hor geudenen artean ba geundela, ba geundela, batzuk nola baitere, estrategia politiko militarrekin batekiten egiten nola inonko zalantzarik gure gora bera batzuekin eta, baina bat zeudela egon nola baitere, estrategia horretatik erabatu urrundu eta aspalditik gainera Aha. Uh -huh. nola baitere, zeuden ere lagunak eta eta orduan nola bitere, gataz, o sea, bereik bat ziren ere, beraina zen estrategia baten kontrako baituak. No, desiskur, eguera oso oso berezia zan eta eta goguratzen dut epaiketa e, hasi hasi zelarik eta orduan txe menia eman izan uzala hori 2008 gostean edo gutxe bere izan zen eta eta orduan nola esperantzak eta nola itxaropenak eta sortu ziren gure artean eta, Vai. eta paziru dien nola betere esken, batean nola betere gure epaiketaren bukaera lotu egiten genuen gatazka, gatazka osotasunen eta jarretuko zuen bidearekin eta Vai. e, ortsia esperantzak ere bat zeuden e, loiolako prozesu txat, loiolako prozesu deritzogun prozesu guzti horren inguruna eta eta gero toritzen horren guzti horren bukaera, modu grafikoan T lauko leherketarekin eta bukatu izan duzana, horre garrapatuko intuen oporretan, e, ze, gabonak eta argi egon eta ja bultatu ginen nola betere paiketara eta pare bat ja bete faltatzen zitzaizkigun 2007an uste dut eta ja hor nabarmena zan nola bitere ja e, paiketak beste bat hartzen Vai. zuela eta beste norabide bateruntz abiatzen zela epaia pasatu zen 7 mm. bete eta ondoren harrapatu ginduzte 2007ko e, azaroren 30ean San Andres egunean uste dut dela hori mm -hmm. Eta, eta, bueno, ez zen, espero genituen kondenak eta, ka, ko, eta genituen kondenak nek nuke orokorrean tikiagoak ere baziala, eta bere ose, berez prinsipi leoporatzen gu ez ginelako orokorrean eta etako partaide. Osa, uh -huh. es, edo, ondo esan da. E, epaik eta hortan geuden pertsona guztien artean, egon gozien, uh -huh. egon ere, egon bat ziren, erakundearekiko eta erekiko nola lotura izan zezak den pertsonak, mm -hmm. bai, hori egia da eta baina estaduak izin zezaken froga nortzuk ziren eta nortzuk ez. Eta bai. zuten izan zen bitere, egitura osoak hartu ne. eta erantzuk izun norbanak natuak personalizatuak hartu beharrean eta estruktura osoak epaitu eta denak barrua eraman. Mm -hmm. Eta bat ematek esango du eta Eta horrek ez zituen kontrasanak esan, ba, bueno, nola bitere e, estrategia politiko militarretik at eta urrun beteanekin egondako antolakunde batzuek balio izan ziguten hola euskalki Euskal Gizartean elkartasun maila altuak lortzeko, mm hori -hmm. egia da. Eta, baina finean, estatu hori horrek birdin dio. Osea, estatuak beste lokologika badauka eta estatuaren logika zen momentu horretan nola betere eskera bertzalea eta eta orduan asko esan molde bat erabiliagatik eta todo vale para el convento. Mm -hmm. Arrapatzen bale baitu zuetarekin lotuta egon daitezkenak, perfecto. Oh, ja. Arrapatzen bale baitu ez daudenak ere bai kontrasenak sortzeko. Eta gero garena, gainera horrek behartzen zaitu nola defentsa bateratu bat egiterakoan mm -hmm. kudeatu behar dituzula kontrasenak interes berdinak ere badaudelako nola betere hor pertsona guztien artean eta hildoak, e, osea, e, fiskalari erantzunez erantzun eta nolako jarrera hartu, nola defendatu egiturak eta hori guzti horrek nolabait ere, bere komplikazioek ere ekarri zituen eta. Bueno, hori errepresioaren azkenean ez, beldurra zabaltzearen eta bai. eta eragitearen eta bai, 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 bai logika bai, bai. horretan sartzen den zera bat. Zait, behar bada hor, e, bestelako kontuak behar bada, e, bai epaiketan e, aipatzen genuen, Loiolako prozesu horren amaiera amaieraldean izan zen baina gero behar bada hamar urteko epean e, mugarri nagusiak edo ba, baditugu hor eta behar bada bai e, begira bi eta hamaikako abenduaren hamarrean e, e, eta zueten egiaztagarri eta orokorra eman zuen eta urte bere kurriaren hogeian adierazi zuen borrok behin betiko behar bada hori bai da mugarri potolo bat zuek kartzelan harrapatu zaituztena. Ez dakit nola hartu zenuten, nola ikusi zenuten, edo nola, ikusi zenuten edo nola ikusi zuen txema batan berak. Txema matanza. Hori oh, da, txema matanza. Bai, nire bai. itzia eta. Baya, bas, e, adibide bat jarriko izut eta nire izpetsatu nindutenean, gobatzen dut tal emizuko jabete bat Emanuela Baldemoron, gero jitxin ninduten guelbara eta eta guelbara edizterakoan eta konfinatzko lagunekin eta nik esaten nien, nik esutu uste Nik neuk ez nuen uste lau urteko epealdi baino luze gurekan emango izango nukeenik. Nik komentzitut joan nengon nire kondena, orduan txela amala urteko azana, eta oh. gero politikorenak korenak eta amaika urte Nei. dardira eta nik esaten nien guzti egin, nik urte baino gehiago ere emango. Eta horretarko nire, nire, nire azterrak oinarria zen nola ezker ezkera abertzalea, mugimendu abertzaleak, nola betere, mugimendu eraldatzaileak eta ezin lezakela eraman edo aguanta edo beste la urteko e, pealdi bat eta e, dinamika horretan. Uh Hain -huh. zuzen ere, e, beti ereko empatea jotzen genuen hori, edo nola betere inpasa edo blokeoa ba, eta da generitzen nola e, e, eguera ura nola ja eraman garria atzelako. Ez du fruturik ematen, eta nik izaten nuen, bueno, gutxe gura beran ekalkulatzen dut hemen aldaketa bat egon beharko duela. Etorri zen, etorri zana. Batzuentzat, e, 2000 eta etortzea, berandu zen beste batzuentzat aldiz oso askar emandako prozesua eta mm -hmm. eta hor Horre, e, azpin beharra dago nola bekere, ba, kolektuaren barruan, presoen kolektuaren barruan, eta ikuspegi ez ere baziela, eta komplikatua da mundu, e, persoen mundua, eta informazio asko faltatza dielako, komunikazio, komunikazio barazto dute edo delako. Ez tabai datzeko ez Ez eta ez dakizuleko, gainera, ba, e, e, etortzen diren nola, e, etortzen edo aigatzen diren informazio eta oso oso ezberdinak dira, oso oso subjetibizatuak, eta gero gainera dago lako, txoko batean zartuta, akaso bi urte terdiz edo irurtez lagun bakar batekin ez da bai da, eta eta ez da bai eten Eta mm -hmm, mm -hmm. gero komunikabideen artean, lerro artean irakurtzen jakin beharra dago, e, e gehienok irakurtzen denuen berria eta gara, eta baina beti biatzen duzu, zen ez, hau esaten dute, beraz gutxi gora bera, eta dena <coughs> denaz Eta, eta nik esango nuke batzuei, edo batzuk, sorpresas eta ustekabean arrapatuko zituela lagetak, eta baina beste batzuek halako no, alako zerbait espero egin zutela. Mm -hmm. Nik, partikularki, eh aieteko konferentziaren eta hori guzti hori ikusi nuen eta eh arrituta geratu izan duitzen nola nazioarteko alorretik haiegatu izan du zitzaigun eh kaleazko aportazioa implikazio hori eta ikaragarria mm -hmm. aiet aieteko izenen zerrenda nolabete bete esate gatik eta bai kualitatiboki nik pentsatu nuen koño honek seriotasun hori badauka ni oso eskorran itzerako nola bete gatazkaren prozesari dagokionean nere ikuspegi pertsonaletik nola ere azken 40 urte hoietako azken berro, bai 2000 2000 osea egiteko aurrerako prozesua eta berrogeita urteko nola fase hori, mm gataskaren -hmm. fase historiko hori eta luzea izan ikan ere, etzelako bukatu garaipen batekin. Mm -hmm. Modu xamurrien ezetagatik eta eta bestela esango nuke, nola betere, ezkera bertzeleko sektore batzuek ni tartean, egin ezen duk nuen erronka edo parioa eta askenean, kakotxen tartean, baino derrotatxo batekin bukatu izan du Osa, mm -hmm. guzai atu izan e, ezar, ez zedin, ez, eta hortan hasi ginen, mila peatzen dut eta, eta ez genuen lortu. Ez genuen lortu, eta hori ezen ezen berrekoa. Eta ez da ezer gertatzen. Zene dut, horrek ni ez ninduen eramaten ni inundek inora ez etxipenera ez tristezia ez zertara. Oza, sea, hori gertatzen da historikoki, eta orduan dugu ikizuna da nola baitere, e, estrategia berrartu, berregokitu, indarrak berri dozen batu, kojunturaren azerketa berria egin, munduaren norabidea nora sakontasunez aztertu, eta... Eta zen gertzen ez da. Uh -huh. Bino Basta, non, non yeah. Ko, kontua que no no güen le. Con tú asano la vetere ni ni particular no la ikusi nuen ilusio aundiz, calidad de agatiketa eta esperantza txiki batzuk egin izan du nituen eta mm. -hmm. esperantza, baina nire esperantza ziren presuen ere morin zagoki honian eta alor politikoa ez nuen ezer ez espero eta nik mi aldiz errepikatu dudan esaldia izan da gerrate batean, galtzaileak ez duela segulan idazten almistizioaren itxez itxezkoa. Right. <laughs> Hori argi dago. Eta orduan nola gobernu espainolak eta finkatuko zituela nola bitere kakotxan artean bakearen terminoak nolakoak izango ziren. Eta, mm -hmm. eta baina bekutxinez espero nuen zerbait, impresula herriekin zerbait bai, right. eta nola hurbilketa txo gutxi gura bera. bi urte pasa ziran nere ustez eskera bertzele hor egon zela airean ka kanpoan bizi izan zana ez nuen ikusi, ez nuen sentitu, ez? Eta orduan ez dakit zenbateraino nola baitere estabaida, zenbateraino ko gordintasunez eta eman zen eta bueno, nik barrutik ikusi nuen hori guztia, baina nire nik ikusi nuenean lehenbiziko jabetetan gauzak ez ziren mugitzen ari, garbi izan nuen, dugu, ez, honei, buelta bat eman behar diogu. Tenek esango nuke, bimi eta mairuan, bimi eta malaban edo gutxe gura bera sortu zirela lehenbiziko ikuspi kritikoak, zain ez, bai, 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 bost puntuetatik eta bete da lehenbizikoa, alde bakartasunez nola betere gukeu bakarrik gauza edo gikari gerentzakeena, bai, erakundari zegokiona eta, niretzago, eta, eta, eta eredugarriki jokatu zuen, mementuretan guztian, eta perso kolektiboak ere, ezen eta lasaitasunez eta bere ritmoarekin eta patxadaz ez da e, paradarik izan gabe ere atxikitu zitza jolako nola bitera eskera hildoari eta eta mai horretan eta gauza batzuk aurratu ziren, baina estatuek hartu zuten jarrera, guzteok ikusi dugu nolako izan den, eta inteligentea nire ustez. Osa, esan hau estaduek estatuek garbi daukat ezar den gerra bat, eta gu momentu batzuetan zuetan genuen nola pues, e, izan zezaketera nola bituko erruki pixka bat, edo horrelako ere bat edo ez dut... E, inusentzia du, inu, inu pixka batekin jokatu bai, zen. Bai, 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 bai. E, eta bera eta garbi erakutzi dute zen bat eraino nola bitere. Osa, bera da nola bitere, e, bokseoan hartuko behar dimakilla nola besteak hau utzi arte nola no, eh. kolpeka eta besteak beste bihatzen dituztelako botoak Espainian eta Euskal Herrian eta eta, mm -hmm. eta hortik eta bueno, so, hortik etorri zen prozesua eta eta haietekoaren mugak nere ustez hortzi ziren. Eta orduan ole, uste dut ere paralelro kimementu horretan eta sizi poliki poliki alde bakartasunaren inguruko ausnarketak egiten eta ja ezin gere sakela nola bitere eredun, jarraitu eta nere ustez eredu negozetzailea batez ere telauaren lerketarekin etorri zen eta nere ustez beintzen mm. -hmm. Ja, behin betirako eta ondoren bueno pues bizi zuek bizi izan dut zuek kalean eta ezta baita biziak eta denetatik egondu da gubertean eta eta Nik uste dira zorionez, bentzat presoen ere muri dagokionean eta kolektiboak eta burutu duela ez da bida oso korapilatu bat eta mm -hmm. paradigma asko apurtu behar izan du dituena eta paradigma esan ditut ere gure gan oso errotuta zeuden ideiak eta mm -hmm. baztertu behar izan du ditugula eta baina bueno, ja, bago hurren zela mm horren. -hmm. Eta bada mm -hmm. dutela posibilidade honora bitere, ja beste aldarte batez, beste jarrera batekin bai. aritzeko. Zentzu horretan behar bada beste mugarrietako bat izan daiteke, aipatu duzu presoen, e, ba, bueno, presoen e, barruan emandako ez da bai da, baina beste mugarrietako bat izan daiteke armagabetzea, behar bada bai garaibatean batean gakoa e, zera zen, e, alde bakartasuna, bai. gerora e, gakoa izan zen e, armagabetzea herritarren eskuetatik iritsi izana, eta hori e, ba, bai da behar bada desblokeatzeko modu bat edo e, bai ikusi dela hortik, ez behar bada? Bai, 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 e, baten bat ikatutzen behar zu eta esango dizute, ne, nire planteamendua lehenbiziko unitik izan zan nolabaitere, armagabetzean nolabaitere, e, esker abertzalearen zat, eta zehazki etaren zateta ezin zitek era oztopo bat izan. Eta ikusita nola betari estaduek hartzat zutuen jarrera eta nik bete zaten nuen. Eta zergatik ez dituko bialtzen bospasi furgon eta armez beteta eta gora eta zena dutere e, indarkabeturik ez, dai, ez asmoiz betzik eta opari, dai, dai. opari bezala. Hori Fernandez Ordoñez tonto dola ba eta zaten zuen eta zaten zuen zergatik enten zuen eta zergatik enten eta nik antzeko zerbait egin honi oparitu zertarako arma bai. ez behar eta ez ditugu bai. berri eten Bueno, baina, dena dela hor kontutan hartu behar da. Armagabetze horretan estatuek ere oztopoak jarri zituz zituztela. Noski, bai, estropezu ego. Claro, bai, ara, ara so teknico yo Claro, o sea, egiten modu oso argian eta, pues erakunde komitenteak ere eroriko ziren eta orduan nolet aspektu tekniko eta gainditu ber ziren. baina baina esango luke estaduek esta ez utela kalkulatu zenbaten dago hor hor txalotu beharrekoa da batez ere nola bitere ipar euskarriko hainbat lagunek eta imaginatzen dut beste jende eta beste iragile askoren laguntzarekin eta izandako zormena, izandako iluzioa eta nola bitere, izan izandako eskusa altasuna eta eta zea ausarmena mm -hmm. ausarmena ere bai nolabete halako jokaldi bat egiteko eta e, baina ere bean hori txalotzen dut Hmm. Baina badakit jakin hola posible, ne, nik gehitzen dut, <coughs> hori guzti hori posible izan zala Estatu Frantxezean, Estatu Frantsesean ez zirelako pairatu, borroka armatuaren, jarduraren, ondolorik ondolo lazgarriak eta right. hori bai. nik ere bai ezin ezko, izango zen baldin eta esate baterako PSF-ko hainbat zinegotzi ere bai bota izan bagenitu, ez? Es, esate mm -hmm. Hori ere bai ulertu beharra dago. Mm. baina, baina jokaldia eta luzekoa eta gero ondorengoa eta bainakoa niri bituzkit, ejemplar. Mm. Osa, benetan, benetan, ere eta erakusteko modukoak eta. Okay mundu, mundu mailan ere. Bai, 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 bai. garria da. Bai, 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 Eta inoiz horrelakori gartatu. Ez, e, e, bitartean eta oso, oso berezia eta oso barregarri, bau, barregarria baino nola bitero, oso kurioso izan duda eta kurrin eta e, o sea, e, eta oiek guzti eta euskarriak tortzenakoan eta gehatzen zitzaien aurpegia, ez? espaitzuten ez baitzuten nion delegatzen, nola liteken posible, erakunde armatu batek, harbak entregatu nahi izatea eta eta estaduak irabatitxita egotea eta, o gertatzen es, fenomeno berria da, benetan segurunik ere baino labiteresintza politikoaren e, trataduetan eta egunen batera aztertuko dena, eta mm -hmm. ez dut leku askotan repikatuko denik, eta ez bada izango tamilen kontrako gerran edorrolako batean, eta baina bai, baina bai, osea oso originala eta oso berria eta e, txap... Mm txalotzeko moduko ekimena ari bat. Karo, oinarritzen zen alde bakartasunean. Ze gertatzen da, orain nola baitere, gain dugularik lemizuko pausua, bagoazela bikarren bat ematera, eta orduan dina piskat lotu egiten atzaio azken bola da honetan ja indarragoan goan daude nola baitere perrezuen inguruko oh, dinamiketara. Hori, hori galdetu nahi nizun ere bai? Karo, Pariseko manifa izan dugu oh, eta, eta orduan Pariseko manifa nire gauza oso arrakastatxu bat izan duda, eta baino alde bakartasuna ez neiteke modu bertsuen erabili, E, armagabetzean eta bai. presoen ere muen. Eta bai. giltzak beraik dezkatelako. Armak guk entrega genitza eh? gen, ez, mm. guk euskaldunok zen edut ez, bai. baina, baina espetxeetako ateak eta irekitzeko eta bere engiltza ere ezinbestekoa. da. Orduan, hemen bestelako eredu bat, edo eredu berdintxua, baina nola egokitua beharko dugula. Orduan, mm -hmm niri oso interesgarri. Bueno, eingo eh, zalantzetikangabe daukagun informazio urriarekin oso interesgarria da nolabaiter ipar Euskal Herrian eta Pariseko Justizia Ministre Ministerioaren artean suertatzen ari diren bilkurak, bilkura formalak, nolabaiter ordezkaritzak eta horrelakoak eta onartzen direlarik eta eta orduan ja Parisek hartzen du besteko ritmo bat. Ago aipatzen genuen ere eh? oraindiki 5 urte ikusten genuenean, Estado Espainola hain itxita segoela eta ezetan genuen. Bai, baina baina Frantziak beste modu batez jokatuko du. Frantzia finan eta Europa da. Eske Espainia ez ke, e, e, da. Espainia nola baitere, e, e, errukirik ez duen herrialde bat. E, e, estadu edo nazio, edo, nazio ez dut uste denik eta, baina nola baitere estadu ankerra da, e, bidegabekerian oinarrituta, bidega bekeria noinarrituta, kultura mamitu ez duen herrialde bat, eta eta orduan, oiekin ari gara borrukatzen. La, lagun Katalondarrek esate betalako politiko-polikio orentze ezagutzen duten moduan eta etorduan esaten genuen bueno, baina gutxienez frantziak, eunen batean eta frantzenei nolbetene frantzileko petara geratuko da, asuntorretan eta izango dio espainiaria izu hau bukatu da eta orduan eman dezaiogun e, gatazka politikoak suertatu izan du diren toki guztietan eman izan du zaion a, bidean zekoren bat, eta irten mm. beti diren nola betere, i, hau bukatu da, eta orduan nola betere, dela justizia transizionala, edo dena dela bestelako mekanismoak erabilita, eta eman dizai irtenbide bide arrazional bat, eta mm eta berandu, baina etortzen ari da. Etortzen ja frantziatik etortzen ari da zerbait, bai, ez, eh? eh? batean, nik uste dut horrek eberera gine izango duela, gehi nazioartean egin dugun bidea, gehi kolektibuak hartu duen, non ere, pues, e, irtenbide taktiko txiki batzuk eta e, hainbat egoera komplikaturi irten e. emateko eta, eta horri guzti horrik behar zaio, herri presiua, ba? gizartearen presioa. Ba? Mm Urtarriak urtarrien amairu. De, okay, bilbo, deno bilbora. <laughs> deno, bilbora. <laughs> deno bilbora. Ez dago, esterik eta. <laughs> e, nik ulertzen dut, eta honekin pixkatiko abalin abartu nahi dut, noletera horroko gunean egindako adiazpenak eta, uh, nik zalantzatik angabe, ni euskal perso politikoen kolektibuko izan du naiz, eta nola bere azterketara atxikitu izan du naiz, momentu guztietan eta, eta uste gut, dara malerroa komenegarria komene eta egokien adala, mm. -hmm. engabe. Mm -hmm. Baina, bestela beste ere, bestela ere, uste dut ere badala garaia nola baitere, alde eta prezo eskubideen alde, iardun gaitezken guztiok, azterketa aman komuna egin dezagun, e, guztionzako izan daitezken horiek maikainan jarri eta, eta orduan bero intartean niko katugun ituzkelenik eta behin preso larriak kalera ateratzearena batetik, eta bestaldetik presoak hurbiltzea Urbiltzea, ez da derrigorrezkoa, hor gauza egiten eta malgua nahiz. Oza, ez da, da zimesteukat denok Euskal Herrian egotea, Zabaian edo edo Luziak, oza, Santa Luziako, Luziako espetxa uste dela iruñako bat, ez da sinbestekoa horre egotea eta baina urbildu. Hain zuzen ere, pairatzen duten zigor hori eta nola txikiago izan da de den, eta disgusto gehiagurik izan ez dezagun. Mm -hmm. ez, ez, ez daki gerta berriro hilako bat izango dugula errepidetan, mesedez. osea mm hori -hmm. o sea, guzti hori, horrekin guzti horrekin bukatu behar dugu alekara izarren. elburua el jenin guruan eta indarrak batu, eta denok gogor jo, bakoitza bere trintxeratik, bakoitza bere estiloarekin eta eta elkarri moko karitu beharren eta ez zen eta egoera honetatik barre egiten duen bakarra Madrid delako. Mm -hmm. Eta orduan hori tere indarrak batu hitzagun eta eta jarra gaitezen guztiok horri begira. Mm -hmm. e, bueno, hor e, estrategia berregokitza aipatu duzu, hor tartean behar bada 2006 eta 2006 ko zera mugarri horietatik abiatuta, ez dakit zuk orain txibertan txema matan zasek nola ikusten duen egoera. E, estrategia berregokitzea ari dagokionez, baina baita personalki ere, e, e, ba, ez dakit, e, pentsu, e, baikor, eskor. E, lan handia dago. <laughs> e, lan handia dago egiteke eta baikor bai. E, baikor bai, baina erletatea, e, kontu kontuan hartu dezagun kontu nola biten mundura nora doan. Zer, zel, ni ez naiz inunik anion nazioarteko gaietan aditua, baina kontuan hartu garra dukagu orokorren eta mundua noran doan, e, kapitalismoaren zelako fazetan esartzen ari garen, eta uh, munduan bai, baina eske Europan zehazkiago eta, eta bai Frantzia eta bai Espainian eta orokorren eta nola jartzen ari diren, eta, eta orduan nola bitene e, orokorren eta esango nuke e, lan arremanak esan da baterako nolakoak biakatzen ari diren, eta e, mundua, mundua egoera gorri batean dago, nik esango nuke hori nola bitere atzerapen edo regresio fase batean gaudela, ez horri no. dago kionien eta bestela, pues eh nik uste utzi Euskal Herriak badituela, Euskal Herriak badituela giza kapital nahikoa eta gero bitartekoak eta esperientziak da nola bitere aurrera egiteko, baina egokitu ditugu formak eta gero gakoak noretzako dira batez ere eh belaunaldi berriekiko lotura E, ni horrek askok kezkatzen hau, horrek eskatzen hau. Be horrego unean bultatxo batzuk ematen intzelarik hemen Gasteizik eta, eta gero santurtzen eta konturatu naiz, e, bere garaian bilatzen genuen xerkan bilatzen xerkan ibiltzen ginen helburua, hain ere, erreforma eser ez zedin neurondi batean eta, bueno, bo, joan da, poliki poliki poderioz eta joan da nola bitere instalatzen erreforma moduko bat eta, eta ikusten duzu Euskal Herri politago bat, txukunago bat, ordenatuago bat, mantxoago bat, normalizatuago bat, hori horrela ditu behar zaio, ez dakitik ere. Mm -hmm. e, horrek, horrek ez du inongo herririk e, eraldaketara eramaten. Eraldaketara abiatzeko, nahi eta nahi ez, nik bete izaten duen nolabetere, sakrifizioak beharrezkoak direla. Akaso sofrimenduak ez? Edo bintzat horrein arte, pairatu izan ditugun sofrimenduak ez? Baina kompromisoak bai. Mm -hmm kudeagarriak diran kompromisoak eta kudeagarria kudea politikoki kudeagarriak diren kompromisoak eta intzuten ere e, horrek eraman bergaitu gaitu nola bitere eksperimentazioetara asko improvisatu beharko dugu hemendikan aurrera modu berriak forma berriak eta nire, beti ere baita irri barrea galdu gabe ez nuke nahi nola Arnaldoren e, kopiatzaile utza izan eta bai eske egia da etzaizula inor hurbilduko edo etzaizula inor hurbiltzen tristura urpegia eta suminduta urpegia dauka beste pertsona bati Oiek ez dira erakargarriak erakutsi behar dugu bestelako talante alaiago bat e, erdi aldu dugula borrokatxo bat edo bataiatxo bat, bai, eta zer, aurrera jarrituko dugu arrazoia guria da, eta esan edutene bietu itzegun forma berriak, modu berriak, eta eta batez ere gazteak erakarditzagun, eta gaztekin egon gaite zen, eta galtu dira zaiguna bazteat behar duten. Kau, eske, mila kadira nola betere, guri gertatu zaiguna izan da nola betere, behira, ideia bat, e, modu oso argian, eta... Herri e, baten eraldaketarako eta ezinbestekoa da lehenik eta bino leuterik gizarte zibilean eta keskak egotea eta mugimenduak egotea, hortik sortzen dira gizarte mugimenduak, sortzen dira mugimendu, politi, mugimendu politizatuagoak, nahi balen baduzu eta, eta gauzak honik e, eh, joan ez gero azkenean, historikoki zikloa beti ukatzen duen ere azken erpinarekin, da da noetere borroka armatorena, hain zuzen ere, benetan iren estresen borroka mota batekin, eta Euskal Herrian hori genuen frankismoan, hmm. eta eta geho ez dugu jakin izan, nire ustez, ezkera bertzatik ez dugu jakin ikusten, zein azkartasunez eta zein nabileziaz estaduak nola eh, gastatu, eragin e, gastatu edo bitere, igatu egin izan duizkigun betik nola oinarria. Eta orduan, igatu digute eh, oinarri kulturala, horretakoa herritarra, eta beste buliki buliki, eta geratu bakar bakarreken erpinarekin. Eta, eta orain, berreraiki behar dugu gaiantziko guztia. Zer behar dugu? Behar dugu errigintza herri gintza, herri mugimendua, kalera atera, jendearikin egon, behera jeitxi, eta batez ere esperientzia positiboak beti ere bai irribarretzuak e, desobedientzia, oso ondo, primeran eta pinot desobedientzia, esper, esperientzia batetik ateratzen bali magara minduta eta nola behitere aldameneko lagunak nik beste egiten ez duen naren zentzatzea horrekin eta beste, gaizki gabiltza. Mm -hmm. Eskusa baltasuna. osea, egingo dugun guztia egin dezagun eskusa baltasunarekin, bakoitzak alduen neurrian, moduan, nahiago duen trintxeratik, ikuspigez berdinak egon daitezke, baina etxaias trompatu gabe, eta eta hori oso garbi daukagu, zein den e, dena dela aipatu duzu, bakoitza bere trintxeratik, bere alderditik, nahi duen etik, nahi duen eh, lekutik eh, mugitu daiteke, eta, eta borroka dezake, ez dakit, behar badan momentu batean ezkere ez da egon instituzioetara begira gehiegi jarrita? Agian jarri, hau e, niri espetxan arrapatu nago, fran prozesu eta ez? Horregatik galdetzen izun lehen, estrategia berregokitzearen kontu horretan, babapatean egia zelako, en plan de, ze, zerora, e, eh, horrelako aldaketa bat. Akaso, ezkera oso itxua gautelako nula baitekan ere eta <laughs> estadiamendu pasatzea, ez? Eh? Bai. Gertaritek, baina ikustu dira hori izan zela, nahi dut hori izan zela nola baitere, 2000 eta maikan espero esgenuen arrakasta, hauteskundea arrakasta, izu arreagatik bye. eta. Uh -huh. Eta nola baina fenomen hori kartatzen datoki guzti, eta bye, bye. beti historikoki kontrolatzen baldin bazara nola baitere, ezkerrak eta Ego eta baterako netarako oso adibide politxea da, eta e, ezkerrak horoko eta e, instituzioetan, kudiak eta maia lortzen dituenean kuadroak behar ditu hori guztiri aurre eramateko. Eta horiek oinarritik ateratzen Eta horiek kooptatu egiten dira herri mugimendutik. Vai. Eta ah. baina hori geratzen zen Euskal Herrian ere, bai, eh? Ezkera bertzelan ah. historikoki eta herri mugimenduan poliki-poliki destakatzen ziren figurak eta bere plaz herri bat asunera. Eta eta beste orduan, ko, orain egin beharko dugun ditzen da tarteko goza bat. Eta gainean nik dut, inoiz baina aukera hobeak dugula horretarako. Mm. Ezen eta eskera, nik ezkera bertzelan o sea, ah. e, Eta badakit sortu zer den, eta badakit eta ea ez dela ezkera bertzela klasiko ki, bine nik, e, alternatibako, miliente, ar, alternatibako bat, eta nire artean gaur egun eta ze diferentzia dago. Zene, dut ere, eta, ba, puntutxo batzuetan izango ditu mm -hmm. ezberdintasunak, eta aralarreko tipo bat eta nere artean ze diferentzia dago. Are gehiago, horren orain, orain, dara demora da gutxi kongresuan eta bere alderdi gurtu dutelarik zelarik, ez? Mm -hmm. dut ere, eakoen artean eta, e, eh, inigio haurtxe ikusten dute earen baitan badaudela, zerbait gertatzen ari da. Ba, Hor bat eta bestelako. Bai, ikuspegi ezberdinak mm. ere dela eta tira baina gaintzekoen eta eh militante militante eta pues modu gausa berdintxorik ez ditugu. Orduan, Txema, eh amarrak eta 3 minutu dira. Bai. Eh Irribarrea aipatu didazu, jarrera aipatu didazu, Katalunia. Katalunia… Nola ikusten duzu? Elabur, noski denbora aldetik ere zuera eh, eska esabiltzalako. Bale, baina ni ez nisa dituak eta ni kontuarekin eta nik no esan no e, e, barrutik iluzio hundiz erreferenduna e, burutu arte izugarri polita, baina nik onartu berra dukat, nik limitzik momentutik ez bai, baina hauek oartu behar dute, konturatuko dira nola betere azkarra egidu bat zela, mm -hmm. zela. Mm -hmm. Egun doko mugimendu badukate, eta baina e, a, errepublika nola betere gauzatzeko modurik zutela izango garbi dago, urrengo gunia behar zelako, edo, edo gizarteko esinatuago bat, edo niretzako hori da e, irtenbite bakarrak, porque batzuek ez dugu tenolebeteko territorioaren ter kontrola itzen behar duzu, binerretarako zer behar duzu, armada bat, mm -hmm. ez da hori irtenbite niretzako, nire ikuste dut erorok horrean jarraitu duten bidea eta oso politidea dela, oso txuguna izan dela, baina orain otxoarekin egin dute topo. Eta horren, derrepentean kontrolatu dira, ostia, haua ez da horren erresa. Horren, horren ber artikulatu, nire ikuste dute dutene bide horri berri bat, biatu beharko dutela, ez da egitzen izango den eta, e, nik azimarratuko nire, egin gabe inu nire nire, azimarratuko batasunaren beharra, mm. Osea, -hmm. mesedez, ja, zaiatu eta zelan nola independentistak diren guztiak eta hildo beretik agorrera egiten eta, eta batzuek, eta behori historikoki uste dut beretik gartatzen dela, aurrera eta gehiago arriskatzeko prest dauden horiek beti izan behar dutera askuzabalenak. Eta orduan, kasu hontan esango nuke, kupekoak, akaso, mm -hmm. eta sektore batzuek eta nola bitere, amore ema berko dutela, hain bat eskakizunetan, eta hain eta nola bitere, nola bitere, atzean doazen bagoiak deskolatu de ez daitezen, ez, nola bitere, bai bat piskatene ibili, eta, baya, nik, nik neuk ez dut ikusten ez aterako Kataluniako Republika da urtean gauzatuko denik. Hmm. Hmm. Baina, baina, gainontzekoan eta, txapo. Mm -hmm. Txema, matanzas, eh, eh aipatu dugu, elkarrezketa mamitsua izango zela, eta izan da, eta izan da. Ala, kaso. Zuek izango jatzu, Beraz, eskerrik asko gurekin izate batik, emezortzi eta emezortziko azken aurreko presoa izan zara, eta ongi etorri gura noski? Mi esker. Gero arte. Zuei,